Nik uste dut argi eduki behar dugula egiturazko arazo baten aurrean gaudela, multidimensionala, eta emakume eta gizonen artean dagoen berdintasun eza hori betikotzen dauen arrazoi nagusienetako bat. Eta arrazoi desberdinak dute eragina, arrakala horretan, ez bakarrik soldata berdinagatik gizonak emakumeak baino kobratzea, baizik eta emakumeak direla gaur egun oraindik zaintza lanetan arduratzen direnak, edo zatikako kontratuetan gehiengoa, edo ordaindu edo kontraturik gabeko lanetan dabiltzatenak, horrek guzti horrek du eragina soldata arrakalan. Eta horrezegatik eta kontuan izan da, hau egiturazko arazo bat dela oso zaila, argi dagoena da gobernutik, hainbat departamentu, 6 departamentuen implikazioarekin, estrategia bat prestatu dela, 20-30 urte horretara alden eta egoera honenean heltzeko kontziente izan da gaiak duen zailtasuna, eta hori kontuan izan da azpimarratzen eragile guztien karpena eta implikazioa behar beharrezkoa izango dela arazo honi erantzun egoki bat emateko. Sailburuak aipatu ditu hainbat neurri, adibidez gaur onartu den instrukzioa kontratazio publikoetan genero ikuspegi hori txertatzeko, lan ikuskaritzatik ere lanean ari dira, hainbat hezkuntza arlotik ere ikasketak aukeratzerakoan rol eta estereotipo horiek albo batera usteko helburu horiek, guzti arlo desberdinetan lanean ari gara, enpresei ere diru laguntzak ematen berdintasun diagnostiak eta planak egiteko. Ikusten dugu, arazo oso erraldoia dela egiturazkoa, baina honen aurrean nire ustez bi aukera daude, edo ikusita egiturazko arazo hori zein den beste alde batera begiratu, edo saiakera egin eta hori da planteatu dena, kontziente izana duen zailtasuna.